San Miguel Liga asteburu honetan martxan jarri da eta berarekin noski gure enbatak bere lehen bi estropadak egin ditu. Bizkaiko uretan ospatu dira bi lehenengo TKE Ligako jardunaldiak. Lehendabizi, larun batean, erlojuaren aurkako saioa izan genuen, Bilbo hiriaren barrenean, Guggenheim museoaren aldamenean. Han, lehiatu zuten Kantauri itsasoko 12 ontzi hoberenak eta hoien artean zarauztarrak lan polita egin zuen. Lehendabizi, joan den urteko 4 ontzi txarrenak lehiatu ziren. Jarraian, 5. 8. zailkatutakoen txanda heldu zen eta hor zarauztarrak izan genituen. Azkenik, joan den urteko 4 traineru hoberenak lehiatu ziren eta azken emaitzan zarauztarrak 6. postua lortzen zuten. Behin eta berriro Kike Lopezek adierazi du zarauztarrak plantilla laburra dutela eta horren ondorioz denboraldi hasiera honeta fresko heldu direla. Entrenamendu gehiegirik egin gabe, zeren denboraldia luzea da eta euren momentu egokiena prestakuntza hoberena udara erdialdean izango dutela. Dena den erakutsi zuten maila badagoela, zeren prestakuntza laburragoa izan arren, 6. zailkatzea lortzen zuten eta horrez gain, Gorka Aranberri, Zarauzko patroiak eguneko maniobra hoberenaren saria jasotzen zuen eta horri esker elastiko berdea ere jantziko zuen. Estropadan Jaun eta Jabe Castro izan genuen. Joan den urtean erakutsi zuten ontzi onenetarikoa izan zela eta aurten hasieratik garaipenaren bila irten eta lortu ere lortzen zuten. Zarauztarrak euren laukoteen artean lan polita egin zuten eta azkenean esan da bezala 6. zailkatzen zitzaizkigun. Igandean, TKE Ligako 2. jardunaldian ur berberetan jarraitzen zuten, baina itsasoaren gandik hurbilago, hau da Portugaleten, Bizkaiko zubiaren aldamenean. Giro ederra TKE Ligaren inguruan sortzen dena, musika eta jende asko estropada ikusteko asmoarekin. Baita, noski, zarauztar zaletuak ere. Enbatak gero eta jarraitzaile gehiago ditu eta aurten ere izango du bai zaletuen babesa gure ontziak. La Navaleko mendeurrena zela eta lehiatu beharreko saioa ohiko sistemara itzultzen zen. Hau da, 3 txanda 4 traineruez osatutakoa. Lehenengoan, Jaun eta Jabe kaiku izan genuen. Bezperan uste baino estropada kaskarragoa egin zuen, baina igandean eta bere zaletuen aurrean erakutsi zuten bai maila handiko untzia dutela eta lehenengo txandan atera arren euren ohiko postua gehienetan gorago egongo dela garbi azaldu zen. Ohikoa den bezala, TKE Ligaren inguruan bestelako festarik ere izaten da eta atuna daztatzeko adibidez aukera paregabea izaten da, Eusko Labelari esker. 2. txandan irtengo ziren gure mutilak, ontzian aldaketa batzuk sartu zituen Kike Lopezek, besteak beste Joseba Ostolaza izan zen patroi lanetan Gorka Aranberriren lekua betetzen. Zarauztarrak lehen ziabogara beste 3 traineruekin parekatuta heldu ziren, baina proba aurrera zijoan ala metro batzuk galtzen hasi ziren eta ezin izan zuten euren txandako inoren aurretik sartu helmugara.
Halere, zarauztarrak esan da bezala, oraindik ere ez daude beraiek nahi duten puntuan eta horren bestez itxaron egin behar zen azken sailkapenean non kokatuko ziren. Kaikuk denbora hobea egiten zuen, beraz horrek arriskuan jartzen zuen zarauztarrak 8 lehen postuetan sartzea. Zorionez, azkenengo tandan Pedreñak denbora okerragoa egin zuen eta zarauztarrak horri esker sailkapenean 8. postuan mantentzen ziren. Sailkapen orokorrean 2 jardunaldi lehiatu diren honetan, zarauztarrak postu hortan jarraitzen dute, hau da 8. 12 puntorekin. Aurretik, Zumaia eta Pedreña dituzte punto bakar bat gehiago dutelarik eta 5. lekuan dagoen Oriok 2 punto gehiago besterik ez ditu. San Pedro eta Castro ditugu lidergoan biak ere 23 puntorekin. Esan behar Portugaleten pasaitarrak izan genituela garaile eta zarauztar bat protagonista, patroia, Gaizka Garmendia, zeren berak altza zuen San Pedrorentzat denboraldiko lehen bandera eta gainera aurreko egunean gorka izan bazen patroirik hoberena saioan, orain honetan igandekoan Gaizka Garmendia izendatu zuten eguneko patroirik hoberena bezala. Martxan dugu beraz TKE Liga berria, San Miguel Liga eta ondorengo asteburutan Galiziara joango zaigu. Beraz, Ukalau telebistak bertaratzerik ez du izango, baina asteburu honetan saiatu gera Bizkaitik zuei zuzenean ligako estreinaldia irudietan biltzen.